Oraintxe bertan amaitu dugu CRL-ean patronarekin egin dugun bilera eta bideo honetan ba, lau klabe bakarrik. Lehenengoa patronalak zerbait ekarri du, zerbait ekarri duela esaten dugu ba, oso mugimendu txikia delako, aztertuko dugu sakonean, baina bueno, pues beti bezala ba, hogi apurrak ematen dizkigu eta pentsatu araziz edo sinistu araziz horrekin benetan mugitzen dela, eh? Sakoneko eztabaidari heldu beharrean. Beraz, printzipioz edo lehen irakurketa eginda, ba hori oso oso gutxi mugitu da, oso gai zehatzetan mugimendu apurrak egin ditu eta hori da momentuan daukaguna. Bigarren kontua, ba, hori, orain arte bezala, patronala mugiarazi dugun bakoitzean, izan dela mobilizatu garelako, borroka egin dugulako, eta argi daukagu, hemendik aurrera ere hori dela bidea. Urrengoko bilera, azararen 7an egingo dugu, baina horretik, ba, bueno, pues, egongo dira mobilizaziorako deialdi desberdinak, horiek indartzea tokatzen zaigu, eta horretara animatzen zaituztegu. Eta amaitzeko, ba, hori, horrekin batera, ba, indarrak biderkatu behar ditugula, benetan hitzarmen duina sinatu nahi baldin badugu, beraz, enpresetan asambleak egin behar ditugu, argudioekin jentea eta lankideak konbentziten jarraitu behar dugu, argudioak baditugulako borrokarako, argudioak baditugulako hitzarmen duinen aldeko borroka hau egiteko, eta ba, asamblada horiekin batera, enpresa eskirolak ere markatu behar ditugu, interpelatu behar ditugu enpresa horiek, interpelatu behar dugu botere politikoa ere bai orain arte bezala, eta beraz, ba, guzti hori hortarako aukera izango dugu urrengo egun eta asteetan, eta ba, jarraitu behar dugu beraz animo, eta borrokara.